Historia Sagrada, liburu bat. Da zin horri bat etzen ekiago bat, da inkietako bat izan, hori mazi. Cara sol con la cabeza nueva. Kuadro egun gara, frankuna. Da nahi hemen dibetxu. Nahi handi betxu, nahi horti betxu, betik hori behi dure. Sartu horretik, Jose Antonio Lago gazetan, enderi, kanpa. Erderaz ikesi bai, baina gero ze zan iban desgendu jakitzen. Eskola bidin beti txoria bisa topetan. Pelotan jokatzeko hauen, halako telatupe bat. Ez dakit pelota bat joten, pelotan eskuzez itxeko txarra dala soiu joteko eta hori. Maestri kanpo bat horreno, bako xo lekuta. Neska alderra eta mutili besta. Idatzit. Babak urten da. Onan eskuk ipinite bla emoten da. Bera parako zonatzeko partien da, zokete esan da, emongotzun regiliaz buruti behera eta... Gero 14 urteaz, gero batzarrezen haintxe. Gure batzarrezen hauen biherra asko, baina gogu bitxi. Basarrixen eta biherra bauen eta... Sekzion femenina karnetatara eta pasaportiatara eta olako gauzak etxeko. Nere gitarratxoa lagunde dalari, gerririk gerri nabil alaia bezlari. Ni 5 urteaz hasi nintzen eskolan. Orduan, gure zazorako 5 urteaz hasten azterreken eskolan. Handik eta 14 urte arte. Eskola azterrik hasi nintzenin, hau feliz, asko, itxola gurin etxe guzin. Gero Jolanda ebilen besti, kondetxo harrikoan ibin urte bat zarrau, Hala urreko urtetik ebilen, da txian aurretik bat zan, da ja eskolako egin deunken ebidi. Goxinia behatzistan aztezan normalin, eo behatxersek. Gero eberretzen 12 txerstan urten, da ordu txerstan ustade. Da lauterresik arte, atzaldin ordu bi. Etxetik egunken kilometro bi inguru, oinez zutenan, oin baino bidi garbixeko gotazin, zuzen zenak, normalin jute egin itxolat iziert, honen bide luzetxu, baina beti, antxe. Largiak, itzaltzen dituztenean. Neska eta mutil dana batera. Hasi jarrileku hau zen, gaztik aurrein, ezaharrak atzin. Bikotik jarrileku zen, bikotxak. Editizu lauretako telatu dauken. Da, barrun, eskatza, da beste kuarto bat dauken zen. Kuarto uzete egin duen batak eta segitzeko, eta liburu gordeteko kontraterrenuan kontra, egin dehauen. Da, orduan dauken behien ueku. Salian, azpixen. Da nuekuten trampilak hau zen eskola gora, da han sartze genio zen kastiauteku, bai, sartu nituen dago, Zarri ez, baina... Ni ondanan hiru lau biderro, eta aztari bat beti itxen duen, ero bata, ero besti bota, ero borra honi, bota bat harti, ero itxe bat ikusten bagan Andreinu, barrorea. Da zulun han barrun, ilun egote zan, bai, han barrun, zuteko gure egote zan, bai, behien. Da haintxe, denpora pilu haintxe barrun, da gero, baina, bueno, behin bost biderroa eruten bat zinen lehi itxetzen da, ja ez batzun ardore hondi bezten da. Estufi, haintxe zuluan ondun, bertan. Nahosienak bik ero itxe bene kopaletaz eta egurrean barrutik. Eta egurrezinik... Etxetik eruten duen. Astuaz, bakotxa bazarri, bakotxekuk umien, gurasuk Kalgau iruzako, olako? Bata bat mutilek eta neska behantzeko iguela pentu. Danok ibiltxe gendula. Onteko urdin eta zurixe erropi aldama dugu. Bati otuzan ezegitxe bertan. Kuarto bat eguen, da haitxe ezegitxe otuzin batak. Bai, lehenengo haitxik hartu, de gero, Biba Espainia kantau, banderiek. Bandera espainola otezan, eskolako orduan otezan, kampun. Antxe, pelota jokatzen duen fronto txiki bat mogu gen aurri. Antxe postin honako bidil baten antxe otezan. Kadalzo kantau, da gero, kampun zeitxe, bini ja bidemo.
Banderi. Azterken beti maistrak egon die handere nion, gure lehenengo nik ezautu nebana Emilia Egaina zan. Emilia Egaina, ondartu, akabartzena gehiztu zen, nire hori umetxu ba, onda, ezosten ez eraitxe, Tana, Totrini da Karalzo. Gero etorri zen, erretireu zenin, burgales bat etorri zen. Maria Asunción Carazo González, zan burgaleza, etorri zen, da, arekosta zeban, euskera zeinarren da, berak ez egiten euskeraz, baina euskera zeinarren da ezoskune, atzen nire, berak euskaraz bastante ikestxe hutzena. Da gero, etorri zen, Eusebia Belaustegi. Zehotetxi niote zein maistrak, azterken zehotetxi de Elixian ondu dagoen bazarri, Elixeko kargu egitxe bana, da haintxe loitxe ben maistrak, beti. Orduan denporetan, jan da loitxe benan, normalin. Hau Feliz baixo eta aukien du ninta, ondo paztegen duen. Hau berez zerixu zen, nik konbizantza hondi, hau zuhauzoko ginen zen be, horreia. Baina hau zen, zerixu, eta orduan mutila hundixik ustena, nik orduan hau. Maizu, ipin lagan itxun, Eusebia Belaustegi, kursillo mateitxa juntzen bera. Orduan zahartxuena izango nintzen, nahi. Bintzat, kursillo da, bera kursillo mota gabila eta naula lagan itxun. Amarreun, azte bi nitxun. Azte bi. Hauza, genik beti izatot, lehenengoko profesionioen hori, bostan pestata, haustu zen. Orduan. Erakutsi ezebez, nik zein gonuzen, amarreunin erakutsi ezebez. Formal zamarrauki. Liburu gehote zein, geixen bat, dotreini. Liburu desenti, dotreini. Lehenengotan gaz txiki zamarra, bai gero etorre zen urrengo remesi, dotreini etorre zen, baina desenti, ez... Da gero enziklopedixi eguen, enziklopedixia bat. Aztezin gramatika, geografia, aritmetika, da danak zientziaz, azkenin zientzia zeo amaitze den, o historia sagrada ez da amaitze den. Boligrafoi nik ez dut eskolan ezautu. Boligrafoi sekulo bez. Lapitze eta plumi. Maixen egotezan, olako zuluaz, tinteru. Tinti, da busti tinti, de zeraz. Plumiaz. Hori dauket oso rekuerdo balbaltza dauket, hori hasierako, zei bost urte, zei urte ondi honetxiko nintzen, da neski hori marikontxi gaukoan, orduan 13 urtero, 12, 13 ja neskan hausixe. Da bertan hasi nintzen urtin, honetexik 3 liburu eskubatin, 3 liburu besti belauniko, keixasurek ipini belauna azpixen, da belauniko. Keixak gote zine bertan, eskoletxean, orduan denon zan keixasurekin. Azterreken ikusitxuaz, palizak edo kastiuk kristonak emoten da. Andrazkuei ikusi dut nauk sekulo ondixena emoten. Atzamarrak ipinitxe, da, baina benetaku palizi, ez katxondeu. Negarrez, baina ez 12-13 urteko neskak, zankabiten zier zeraz da, baina kriston palizi emoten. Negarrez, 3 neskak negarrez, baina da ezin ezarri. Ordu erdi, arrekreo, osin. Pelotan jokatzeko hauen, alako entradan oin eskola pindagoen telatupe bat. Bolaketan umetatik ezin duen haintxe, bota hori txakurra hundixe. Pinian, potxilo baten txakurra hundixe, pakotxan pinitxe gero geixen jotan naikira, hasta eta hartu diruketa. Feliz de Boni, azizin, ondarrun futbolin. Orduan zeuen, azterketana futbola. Hankak aportu erdia, aportu egin dedan ibiltxe ginen. Bastarra jo, dana arrexego joztek segunda, leku txikixe. Neskak, bai, Jolanda zan, famau ondo itxuan, bizkorra gaina. Jolanda kondetxe barri du, Jolanda Arriaga. Da neskak bizkorrak, hau zen, Jolanda da aneka gaiztabe bizkorrak.
zait ziurri, baina 8-9 batero. Más o menos ordu denboran, ongo bonuzteko zikuten ordu numik. Ez zikuten, eta bizuna da kontu, gu ez, baina zikango puntan delizperuko eta iatorte zile, irua kilometro bidin, da bazkaitza eza. Han gero danak ibitezen, 6 urtetik eta 15 urte arteko. Eta 16 urte arteko. Bai, ote ginen, ota lau, ota 6 bai. Ota 6 bat bai, ote ginen. Zazpitzik amairute pikure, baina da malagure bino, aurte izaz junezin egatu nintzen, etxeeko faltan asuntu, etxe hiltzen neukamaik urten neguzela. Gero jute ginen, ermitxak gora, Ibartak eta gute pilo bat, oso lonzier beste batzuk, eizbendista lakoiko izabien dugu, eizbendista de Simon da Alfonso eta Ramon da horrek, oso loko tontorri zier, da solo hartzigu eta izerdigu eta zaukarta bidik gotzi bera. Jute ginen, 3 lekutatik. Jute ginen, ikandi gora hartatxuta urten da seletati zier, otzondoloti zier beste bide bat, da gero beste bidea ikan eusitzi zier. Ikan eusitzi zier normal inetorte ginen eguenetan. Ze eguenetan markinak jute zan, lekitxoko dentisti aurruketxea ero. Da are lantzin hartu itxeitxun kotxin, de gu kotxin etortearen, eguenetan jute ginen ikan eusitzi zier. Beti ez gehitxun hartzen baina lantzimin bai. Da gu posi kotxin ibiltzearen. Eskola bidin beti txoria bisatopetan. Ero txepetxan aluan inero zerin, de txantxagorxan ateotezin, de gero eskolan, bat abestiai kontetan, nik honen beste abixe deukaz, nik honen beste deukaz, niri garrautza deukaz ez teizen bat, niri jaixota dazkunak eta bakotxe bere abentura kontetan. Errekorri du, etxetik, Ibarretatik, aniken gora, ermitxatizier, milioiko eskola. Oin ezun goxien, da egueldi hona dagoenein, eguerdixen etxera baskaltzen, baskaldu eta eskola. Da arratzaldin etxera. Egueldi txarra egunein txegen du, baskari txegeko egiten duen, boltzan edan horrelekun, jate gendu pixka berotu kosini zean bertan, da berotu tejan edo hotza, degun modu. Bai, beratzizetan goxien ez teginen, 12 jertzek arte. Ordu bitxerzetatik, lauterrezek. Da errekrego egiten duen amaikitik errezetara. Da lezinu ez dakizenak, barrun, kastigau. Jaldik, errekrego barik. Neska eta mutil danok alkarraz, 30 balagunero, edadi danak. Hasi 6 urtekut, 13 arte, eta 13 urtete behanin, ostabez hartze zine txikixeuek. Bakazinoi ere ez duki txen duen, bai euki joan maizte garek. Motxa, Motxa, ongo mogu jebitez, oi, madre mia. Eskoli hona, eskoli politxo. Ontsu be, 10 beratzi, lehengo kuadron deguz. Komune be, bizkarren noboten gogi, lehengo zerro-zerrotetan deguz. Atin sartu, da sala bat. Eusen 3 hilada bankuek, eskolako bankuek. Lagun batekuek, bakarrekuek. Bueno, bakarreko biko txape bauzan, inozote ginen bi parejan baina neskak eta mutilek sekule bezalkarreaz. Beti banan. Eskerreko parti, bentana parti gotezin neskak, da mutilek barroko parti, 3 fila gotezin. 3 banko fila gotezin. Da maestri bera hurri gotezan, kanpora begire. Gero barrun egune beste lekutxu bat, kuarto moduko bat, batak eta lekutxu duzen bati. Batak eta galdatzeko eta barrun eskatz moduko bat egon, eskatz hartxu bat egon barrun. Aurri, baixe eta baizterian, da Franco nertretu horreko puntas. Hablako zen kuadro, horreko puntas Franco, ontsi bikusitzok. Kuadro egun gara Frankuna, handixe. Da nahi hemen dibetxu, nahi handi betxu, nahi horti betxu, betik hori behir duen. Baten, fijo ez dakit, baina gure lagun bat zan, hartitzen borroa mila, peide. Maestri ikusi, guri botosko nahi dikien. Juntete ginen, sartu horretik, Jose Antonio Lagoik azetan, maenderi kanpa, bere zulo bat, egin eta
banderi txiki erautu zen erakalik. Barrez ikertu den, baina birro da, amarrotetik baten. Da, zibitzan piri-piri, Jose Antonio kate bat, bat abesti zorroldik ditzen, kara sol katetzen. Da, kanta barik, zeuen barru zertzen. Bai, ondixen da plantau, batzen dengo, eta no. Ez da da, gode egin ila da. Ote ginen, neska gotezen eurixi bazan bai, formauta, terrezan, eskolan. Terrezan, etxin kontra aterpi eguen. Neskagan, da gu euritzen, beste aldin. De kara sol kanta denporan, entxon bizan eurixi bazan bebardizen. Banderi atate ban batek, banderi beti atate ban, Andres Sogontakuk atate ban, beti banderia izan, eusitxuena, gureko harlean, da hartxek atate ban beti banderia. Barroti atate ban, da pitxean behan lekuen, da kara sol kantaku. Da maitzanin barrura, danok, bakotxo elekuta. Neska galdere bat, nemutili besti. Maestri, balantzima bialtzeuna bilotik. Baina eto zantanak, Franco, ditadure denpora, Franco gerrotik. Euke zantanak txarte informaute, Euskalduno dana ginen txarrak, dana ginen gu, zerak eta etorze zeina etxatzango zumanek gula atente zituela, Andrasko guztik. Gula atente zituela. Maestri, aixerdin, eitxe ban bizimo du. Aixerdiko tabernan, baskaltze ban, da loba itxe ban. Goxina aixerretxe beti bat ortzaen bigileten dugugan, da beti gorak uste dut nari, a formar. Dano, bantau filan da angeldi. Da, beti maestri eukien duen Maria Carmen Kobo. Nik nahen beste ikizaitu. Bera Bilboko esan, neskazarra, baina gogorra, erakusten da gogorra. Da bera, faliete banin, Austina Boldinereko ondio bizi, Aixe tortezan, deotezan, da inoz, banik, igual, deixetan, igual amauzte egin zuertezan, bera torti. Dein beste baten naizti tortezan bera Austinak zindablako, Mari Luisa. Gure maizte zen, gogorra, baina erakusten hona. Hasi, zeitxik eta amailura arte, nivel guztizek, da tematiko guztizek, tanak berak moterazio. Da nik hau bat ezakot, eta gozuri larroko hori beti ez datuzta, erreko milioitxik hunditzen. Markina, da urte bete inaben, errentak egin zen. Hemen dimontak egin. Da, bekertako inaki, eukiban begitzen arte. Edo zer gaitxik egin beti, jo, maiztrik, edo zer da, dakutezan. Baina, egunik ezen pasetan, da regliaz, buru nagoetutzak. Egun baten ikan eusiko Josek, ez da zen jokin bat, untxe etorra, loko estilu porta. Etor zen, izan tente, beran maiztria gaurko partik, pegale, a ber, pegale. Hiru harri izotzari maiztri zizil gatatzeka, baire, geixia zago. Itze sagrada, liburu bat, familia zu. Abadien ezigelexeko, atxen estiloku. Eta arbaino lodizeko ez, nazin horri bat etzen etxeako bat, da inkietako bat izan oiz mazi, egin atxe, eta inkeo beraz, da lodizeko beraz, liburu bat. Eta lezin hori buruz zaten du, ikestiten buruz bera izan, bera preguntate. Maestri bera pizarra hunduxe aurrian. Guk normali biltzen duen, poltzi, onako poltza bat, zintxa bat az, lepotik, da han onako liburu pai. Da ordene tinti behan maixem nauen, dan sartute jota Kriston Borroi kuadernu, da atzamarra, dana zikin dut eta. 30 por 25, horrelako zerbat, bizarra, markuaz. Da, bera apurtu ez izan ebiltzen ginen, da pizarrine, berantzako lapitzan da boligrafoan modun pizarrine arrisku da apurtzen mazan, adios, orduan zegoen repuestek, Da kuadernu gitxi pizarri, ziztu behin derra borrote, venga. Atxiteanko kontu gatsi izan zen, orduko denborako. Orduan ikesi, unik ebete txartu bezkat. Mutile jostenez, mutile dibuju itxoen. Josten eixeren dunein mutile dibuju. Dibujetan, zozer. Berak esatutena, ero liburu entopetena, ero niak ortenaz, izera bat, behin da bandok, bordaute, da maestrik zosten, hau zer izan egipri, da ba, lehenengo ase, lehenengo eta
Ostentzen puntu bai, punto krusik bai, gantxilu bai, eta daretai. Kastigu no peruten izan izan, baina hau, como recordatorio dauket, da bere bezatu zen, señor José Luis Aixerdiko, claro, maestri, hauen ez Aixerdiko Etxebarri, atxezan gure kuadrilan, makileka bat hartu izabana, beti librete zen. Euroen bizizan, da claro, gero Google zinek egiten duzen itxa, gero ekaboz, emirrezen duzen danak, dari itxetera maestrik lagundu. Da repeti, zaten nota pogonak, da gu bakizu. Kastigu, hoxe, kastigu besteik ez, ariaz. Baina behar hartu gonduzun, pini esku gonan da regliaz. Regliaz, lehenengo gero makili karri ere itxeskun gori. Baten akordate, uberdi baten, Andres Sobentako ere, makili bat, politxeo karriera makili, honako xe makili bat. Eleganti, egotza barra bai, loditxu igual. Politxea, asalak enute, eleganti karri bat. Berak estraño bane uberdi estin lehenengo. 100 palos. Pini esku xegunan da. Bako tximerrota mar, taka. Azarte gondo ixo bane, falligu ez bari jen. Kastigu, gero beste bat hori, ponte delante lentzera, hori pizarri. Da, haintxe, pini liburu eta, garbantzu beleun ez pini beleuniko. Eskuraz ez? Erberaz da, zain dugu zazen da, eskola barru darak xisilik. Xisilik dupe berbetez. Euskara itxen atrebeten baino zen, kastigu, giltze, atzeko giltze San Pedro nolako. Lantziko da azkenek egunei kriston horruzi eskribitu zuen. No hablará más en vasco. Iul, egun biderre do berron biderro eskribituko eta. Euskaraz ezin berbeiken, da guk sartu ginen eskolan ez genkitzen erderei berba bape, orduan nauzi xebekan emotezkoen karreti ero, zer, hori arixan karreti, holako zera emotezkoen, da azkenen gaukitxe ben irurek, eskoli garbitzu bihar. Eskolan erropak apurtu arte. 32 eta beste kalabazaka eta beste egin da erropete txintxilizkian txilitze ginen da. Mutilek ibiltzen jordan txirrimolak. Baina holako alabra bat. Zera dagoa eta bera, zainikaria mutilek, antxe. Da neska pasoka saltu nero, korro nero, bueno, ustotzin beste jolazik, Eskola sartu horretik, normalin denpori ikutzen duen, da itxegin duen pelotan. Klaro, pelotan itxegin duen, baina aurreko frontize esan, terretxeko frontoio, espaz, karatxarrera zein deuen, da jota bat ingurtetu ban altzkerra, bestin eskuma, da gero behi eme jaikizia, da orduan han hiltxe dinen. Fueraka, zera hori zen, fueraka. Neska terrazan hiltxe zen bai. Txintxirrikan da hortan hiltxe neska gu pelotan. Pelotan edo baloien. Zela izen da nini biltzen ginen, onako luanak eta zerak eta antxen. Eta gora besti behera, hankak ine ekipuk, bi plantauen nausixek ero eta gero egin hankak ine, zeinek elegi dute, elegitzen zion ustez honenak eta fuola. Da beste deporte bat izet izan, piparpotu bota artieuen antxa, artaundi bat, piparpotu bota araxe gaina, da tirago miaz atxe behian gana boten. Jota poltzigu bete arriz, da tirago miaz. Baloie, iztakitzela nire hortxe, gurasun batek garriko ban segurua, ze gurin be, amak karrizko ninoz etxin be, zahorreko txokolatia, zetortezan, onteko ertratu bat, futbolistena. Da liburu otezan, futbolista ekipo oso gu, da aixe bete bezin. Da igual numeru etortzin, repetiu etortzin txokolatik ardezioen igual. Da repetiu dukenak beste mutil batek kamixeu, da beste challenge egin duen. Da liburu betetezanin, eruna liburu, txokolatik erostetan liburu eta baloi emote ben. Da izetezan, igual baloi hartzeko urte guztien bihar, txokolatik gaten. Baloiek guri juteak zen da pelotape solora eta zerin de milio ikusin soluk eta ordenarek lantzin eupada bat eta itxeskun. Ara sortzen inelako. Batenak horten, domeka berdioste baten, kuadrili junteu ginen futbola jokatzeko, da jo ginen araxe zeleire futbola jokatza, da han baserriko gizona kortan eskuteute, ati irrikitsun ipintxe, da justan ginen baloie kontra atraposkun baloie eta etxaurreko tranga horrein askoriaz dana txikitzu. Guri moskun peni, jota
danon arte bakotxake bospesta, besti, domuna ero erunbiztezan ordun dirut, erute zanin bat zeiluko motezioen da, hango dirua zero ez dinizte izelan erosien dut danon arte, da zetu balon arrozku. Neskak asko biltzezin kurikan, eskutetan. Neskak gauaz batera olgetezin. Harin eskoletxe bueltan bada bai, kurik bai, pelotan bai, neskak gauaz batera. Da bate maestri vigilo igual, da espauen, edozen lan zertze ginen. Baina maestri kanpoa bat horrena, bako xoa lekuta. Neska alderra eta mutili besta. Zeuen alkarra solazteik. Eskoli ofiziala danok sartzen ginen modure 6 urtaz. Edadez, neskak, azte ginenatik eta urtete genduna, dano batera. Aurretik hasi, txikixenak, da atzerut, zaharrenak azkanengo. 6 urtea zazien nintzen, eta 14 arte. Hoxe, zeitik 12. Ja 12 urtaz markina paseu nintzen. Beti egoten nintzen preguntezia, no ze eskola junbi nintzen. Amak erantzuten eusten, maistrik esan dau eskoli beteta dauela, lekorik ez dauela, eta holantxenik 7 urte ondoinde hasi nintzen eskolan. Madalena, hausokuok, ez gaunken man eskolaik, eta ordun hango baserriko umedanak, hasi antzeikuk, pertikekuk, kixonakuk, gu urdinoletakuok, gero urdinoleta bekuk, eta danok herriko eskola bajatu biherzete gendun. Etxetik bajatzeko zan, justo oin, soludokon txian artian ondotik goitxipera bajatu, pista generala kursau, goitxipera, goetxeko erreka. Eta gero, ja, montetik goitxipera, gero eskilarak, hau esan, nor monten oina etxaboli dauen lekuen, han goitxipera, eta bajatzen zan, justo itxurrira. Eskola hortixik beti, eta urdinoletak eta bajatzezin beketxin bera, eta gu hor batze ginen alkarraz, edo ez, hor itxe ginen. Eta hori bai, egunero, oinetakuk aldatzen genduzen, bastalotzan, Petranien. Gaure etxitik erundeko oinetako zaharrak kentzen genduzen, eta han garbixek jantzi, ze gero handeren jupe behitze oskundan oia zelako oinetakuk indejuten ginen, eta Zema lagun, 25 ematero, mutilekin erezkagin. Gaur egun jubileun etxik dana ate kanpoko batetik sartu, eskumetara egotezin neskak eta eskerretara gu gote ginen, mutilik gote ginen. Gero erditxizier, eskilarak igon, eta eusan maixuen txako etxik. Eguzan, sartu batera eguzan danak, pupitiriek, binakako pupitirik eguzan, eta topin eskerretara esan da egun eskilean azpixen eguzan, pupitere luze batzuk. Da gu, han egote ginen. Han jartek nio zen gu txikixenok. Pupitere ondixetan egotezin, zahartxo egu. Zientu altzeta egu zen, Eurozko maixek eta gero horrein joven kanala hondi bet, gero zuloi, erdi zen, bakotxaren aurrin, tinti gota, alaxe, botila hondi bet zen, maixe mantxete bazen duen tintiaz, baizen bizen duen atza zuritxu. Lekia potu erun da, estropajuak da lekiaz. Gero bat azte, lantzin bateke eupanaru eta bizkat artista zin. Sakatu azpitxik horok. Gero garbitxika. Eskolian deskribapena hori zen, eta kanpuen eguen zera, komune, guri eskerretara, neskena eskumetara, gero kulturetxien handeuen eskliarak ez eguzan, gero kanpa juntxik zeina, eta erlojui behitxu, eta anibiltxe ginen denbori pasau izin da. Gero sartu ginen beste eskolara, ayuntamentuan azpide, ayuntamentu egin jebenien. Plazan ontsi gaur egunin txapela dagoen lekun, hortxe gure eskoli, alderdi batin egon ginen neskak eta beste alderdi zen mutilek egotezin.
tia gaunkene berritxun, bizizeten aitxan arrebie, eta guk bost neskok haintxe bazkaltze gendun. Eta nebik beti jutezan eberdixe etxa, baserrire. Bazkaldu eta ostabe bajatzezan, eta eskolan sartze ginen ordu bitxerdiztan. Eta arrabia zarrauek, por ejemplo, gatzezin bastalotzan bazkaltzen. Eta ni, klaro, pixkate hori, eta ni etxera juten itzen bazkaltzea, eta orduan, denpora txarra honin eta bastalotzan estoskon lagaten pasetan. Ez gaur hemen gatzeza. Bai Petrak edo Mirenek, batak edo bestik esatu eskone, gaur eso izu gora, eta ez hori. Eta orduan, errespetoen behar zetezan. Beratzi izan izan mesie, gero beratzi izteik mesia maitxu urten, da neskak paretezin atian goiko partetik, eta mutilek atian sanjun parta. Banderi ipini, karal sol kantau, filan, eskualtzete, mesetak guten espazinen be, maixu eta maiztik ezin aldarri banetan atzeko bankuetan. Eta harek dana ikustez zuen kanpa urten eran, da gero eskola zahartegun, hoy, ¿por qué no ha sido a misa? Pues no sé qué, se me ha hecho tarde, no sé qué, esta mañana sin recreo. Ez, nire sasoien ez ginen juten mesetara egotezan, saso bat egon zan, ez luze, hilan lehengoko barixekutan, goixeko bederatzi detan. Baina nasakordetan zenbat, asko-askoripe, ez daukete holan gomuta haundiripe. Ez, nik nago olako ikizautu. Nire aizta paizarrenak, ez dago irurten aldi dago bakarrik. Baina arek hori da noi zautuen beste andereinuaz. Arek karal sol eta hori da noi zautuen. Karal solen aneoti dekutena da, zueto hori torzen da aneurrien. Da, behitxu eta Frankon burue. Beti norberei begire, hori nauzate ban hori. Beti Frankon norberei begire, nala baten batek izate ban hori. Beti da, geri behi kontru gero. Da, torzen inspektori eta azten, aziginen karal sol, ozteiz erkantan da, zarrak zorze ba egizien. Teutipez. Maixu eta honen milio gorri gindean, ez dit, zigortu da, ez genduna. Zenbat alditan esan noten Aipar pescador, Leongu Astorga. San la típica maestra de antes. Guri neska zarra betxantzeakun, baina egulogiko zion orduan 40 urte, zakite, zinek izu esan. Lehenengo gien dune maixu zen, Juan Carlos, militarra esaten gontzak berei. Gero amorobietako bat Jesus, gero atzen egu Emilio, Txandixarra. Nere andereinu izen zen Mariluz Fernández Zorrilla. Berai lorak eta asko guztiako zen. Eta han zarrean hauen salita bat, berak lagune, beran nobixu edo zate eman. Badator beran nobixu, ze saliti pintxe ban doktore txukundute. Lorakin eta zarte hau txegen. Ni eskola barrexen denporak itxi, da gero hortxe honitzen hilebi initzun. Marikaren panadari onzan eskagin, ni mutilekin maixo eurek ipinitxeuken zera, ze lezino eta ze enbizen, gu alegintzen atxe gehitzen. 14 urte, batetik urten da besta barrire torrintzen ine, hortxe ipini gehitzen maixo geurek kursilio batzu giztuen Bilbon, da eurek ezagir zen, da suplenteik orduan dezen bihatzen itxuri. Neure andereinu izendako Mariluzek, jamadi juteko, bera falta izango zela hiruaztin eta bere lekune ia egongo nintzen maestra eitzen. Eta berak pinikotzela lana, bierra eskolakoei eta ni bakarrik zaindu. Da isilik egon eta gero zein txartu portetezan, bera izan. Noxe lodierako liburu bat, ez da izez. Amaiuk zabatzea gana ize eta ikusite, gero ize lezino egon bio. Eta ikesien alto, ikesi kantetan. Baina ikesi eitxe gendun erderaz ikesi bai, baina gero ze zan iban ez gendun jakitzen. Gero lehidu asko. Lehidu egunin igul ordu bete, eberdi ingun izete zan hori,
Dano liburu bana, iguala, maizu era lehitzen da, ahora Teodoro. Teodoro, que nuno segitzen espaban, castigo. Joste meitzen du, atzaldetan, da liburu, labores de hogar. Labores de hogarren sartzezan, garbitxasune, kozini, josti, da horrek etxekin duzenak, gehienak atzalde parte izaten zin. Emototzuen trapo bat, nahi bizan duen, bainiki, punto kursea, hainbeste gauza. Bueno, horre gauza simpletxo gaitzen itxu, baina beste komplikautxo gozinin, nik terei. Baina maietzin de, hartu eine ramotxuk eta con flores a Maria bilanziku kantau ama Virginia aite, olagu getxen duzen hemen eskolan. Don Emilio hori otxan duzueku da. Eta hareke kantak ere guztuen ikusten guri. Eta akortena, ontxebe, kanta bi behizen erdukaz, bata da, nere gitarratxoa lagunde dalari, gerririk gerri nabil alaia bezlari, bestie, aieu gabaren zoragarri, hori haintxe eskizik endun. Emilio, maizutik aparte, organiztitz musiko onditxe izan, alturaz ez, baina izetez bai. Eta haitxek ezautzen bai, solfeu berakustiko zen da, bai, bueno, hoxe bete zerin. Eta gero, rekreun, ikutxe genduen ordu berdi. Da, emotozten, hoi mintu, berak, solfeo de los solfeos, danak, ez pianoik, ez instrumentok, ez bari, apelo esaten dana. Hori jasin nintzen, berazi urte edo lan. Ama bi urte arte edo solfeu etxen. Haitxen nahi ban, derri hor. Mekaniku nahi gozu izen, bale, baina ikesi gozu soinu joten. Eiban Martin Alberdi berba, eta ama bi urteaz, hasi nintzen Martinaz. Junan amarkina, Astinoztera bi. Eskolatik urtean junetxa, Okailo txujan, dandik autobusa. Seietan. Alto soinu lepunde, kajan. Haitxe soinu gotali zen, soinu goten ikusten haitxu nien, nean rekortuan, beti. Emozionalitzen, beti. Oin, hori bai, eskolatik urteten ebani, goiko balkora, etxeko balkora urten da alperik egon zanane, solun edo zelaizen edo, entzutin egote, ia jotozun edo, entzaixi jotozun edo alako. Bentani erein, de beran biztan jogirrezetan eban, Don Carlosek eta horrek euskera zeitzen gendun berbabakotxa, gero mile biderreko pixe horretxo eskun, no hablaré el vasco. Joten, da paliza onan eskuk ipiniten bla emoten, da olako zigorrak ikusitza, de pegar ezan gau, eta inoz personiai falteti bebai. Ze tableru atate banarek, kastigo moduen eta naizta izer jakin ezeitzen, bera paroko zonatzeko partien, da zokete esan, da emongotzun regiliaz buruti behera, eta etxe bane ondino be humilau eixa. Arek Antonio landanek eta zemat makileka hartu zuen. Atortzen eskola praketan kuadernu sartu, kolpe da eskutik eta pla bestiak da, plaka. Ez toztezu minik imoten. Zigorrek ondizien eukitzen dune, eta tristina izatezen eguaztenetan. Eguaztenero, eukitzen du falangi. Kartila bat, kartila berezi bat, eta dana zan, falangi no sortu bat, zer zan, zer, dana, eta ez dakizenak, danak kopixak, bestizma bider. Eta bestizma bider kopixetan, batetik atzaldi, gelitxu bizinen eskolan, eta bestetik idatzi, bueno. Babak urten da, abali, non Pedro, dotreine eukitzen du, eskolite gero. Eta eguazten guztietan behekixen zepazetezan, da dotreineako ordu tegu falta.
don Pedro Tortesa. Lo siento, pero mire, ya ha pasado la hora de la escuela y ahora es la hora de la catequesis. Así que les tengo que llevar. Deskantzua hartzen den itzera, baina gero etxin bizin duzen. Anatzaldin egiten zen duzenak, gero etxin bizin. Ni akortan zen adi peloti, Programa bai, antzin hartu harri bat, horra onzon iltxeginan. Hartu euren apea bat. Eskoli egin eusela, eskola bartzi egin eusela eskola sarrien. Eskola barri paseo duen, ja plastik garbi egun. Gana eusen, arrexik eta hainbat egur de apea eta holako ontakin eusen, hartu horien trabestuetan iltxegina eta eusden dut, baina gero, Elizbiltan, etxegen duen lapurkeo, ladrako azte izan zen, enako hortan. Alboko atetik zarrean, nontzin bat atrapautearek egintxe eukibia eta holako zerak, kurike, pero kantoka. Kantoka etxegen duen, bai eskola zarreko ata izen, bai Elizpien, zarrean eusean lau kantoetan lau persona eta bat erdizien. Beste laurik txandak aldatzen unibertsitatean da erdikuek leku hartu. Basiliakin lehintxek izatezen. Peloti, niri sobre todo peloti, inoz futbolin eta baina ni futbolin eta eskatzen guztetan beti zenaz trabesa eta peloti eta gero Elizpin eta hain jarin gebiltze ginen, ez da olako xe joko bat. Eta orduan bai neskata mutil. Eta gero pelota asuntun, nik praktikamente ez dakit pelota bajoten. Martinen nire profesorik ezatozten, pelotan eskuzez itxeko txarra dala soiu joteko eta hori. Dani, beste ganaka pelotan dani behide. Futbolein etxegen duen. Kampo futbola elixoztin. Kasparnego sola jertzena, beha jundatza altzet. Balon de reglamentu erosteko, egin duen koleta bat. Bakotxak astin txakurron digota, da balon de reglamentu erosi. Asko, txapak bota honan behien, da txapakin, txapaka. Gu txapaka ditzen zen, soka saltun. Ze akordeten aurteten duen errekreora, da hortxe itarri sozialidan neparin, hortxe, soka saltun de alkarra trapetan, da horlako joku getxen duzen, bai. Hau ez da amodiozko kanta, gitarrak sortutako melodia, sasilorez jantzitako lerkia. Hartzazu maitia, inoizo parituen izun lastana, sentitu gabe mandako musua. Doazen penak zerura, behar duten tokira, doazen zineztunen lekura, gugandik urrutira.